Gu gare Naitz eta ni Aratz eta ibiltzen gare motorrien eta gare eskoitzakoak. Denboraldia ontsi hasi dela esango neuke. Zelan zauzai, zehaz modakotzu urten garako, benga Naitz, zurekin hasiko gara. Ahalik eta hobetuen itxia eta disfrutetia. Baina igaskotik ona, ez dakit beste pausotxo bat emuteko asmorik bai edo... Hobeto itxia. Eta Aratz? Ni be bai iguala. Hori hobetzia lehen urtetik. Denporak, emaitzak... Bai, dana generalien. Eta hori hobetu ahal izateko, ze nun dau gakua? Entrenau eta entrenau? Bai. Bai. Aron? Aron eta beste leku batzu. Bai. Ze zuen asteburutako plana zein izaten da, ez dako zuenian proebarik? Fatia entrenetan, beste zirkuito batzutara. Aitakin? Bai. Eta matxokin. Enaitzen elite mailan diardozu 250ko motor batekin, Yamaha batekin, hor dakuna ikusgai, eta Aratz junior mailan. Elkarrekin lehiatzen duzue? Lehiatzen zarie? Euskadiko kanpionatuen bai. Baina gero Espainiakoen eta ez. Bakoitza bere kategorixan? Bai. Eta diferentzia handia da batetik bestera Naitz? Bai. Motorrak azkarroak dialako, pilotuak trebioak dialako. Ja, bueno, adina eta holan, pues, ja hundixagoa zara eta orduen igual daukotzu fiziko gehiago eta orduen azkarra edo. Zezuk 15 urte dakotzu eta Naitzek 18. Holan, 3 urteetan ez dozue kategorixia berdina partekatzen. Ez. Beste kirolari batzuei hola jenden zuzaten elkarrezketak beti galdetzen duztet nundi datorkixen praktikatzen dauen kirol horrekiko zaletasuna. Baina usot zuen kasuan garbi dauela, ez? Aitia? Bai. Mendixen eta ibiltzen zan eta egun baten eroen inzuzkun eta guztabin jakun. Mendixan motorrakin? Bai, berak eroen zuzkun aurrien manillarrien. Bixoiri berdin? Bai. Bai. Baina ni badakizu txikina zetzenien jauzin zinela eta ez zebela gura izan, bilur hartu zeben? Bai. Baina gero Aratzetor izan eta Aratze be bai, ez? Baina diferente izango da Mendixan ibiltzia motorrakin edo zirkuito baten? Bai, bastante. Bai. Zer gana diferentia? Mendixen igual esare ibili beharrain azkar, igual, ez dakit, baina azkar esare ibili behar. Baina gaina zuek suerti eduki duzu, ze txikitan hasi zitzein etxian, etxeko zirkuituan hori lujo bada, Bai. Ja txiki geratu zatzue, nolako zirkuitua esan, nolako ibilbidea esan? Txikina, kurba batzukin, salto batzukin eta txikina. Eta ja ez izan ibili? Ez da oso handixa, hori da, ez dauko. Gabitz pentsetan itxia bat, baina ez dakit noiz. Baina lujo bat izango litzake, Bai. Nahiko izango litzake etxeko horrekin edo derrigor joan biako zitzie beste leku batzuetara? Batzutan bai, baina eske bestela ibili gare faten, ez dakit, gertuen daukoen zirkuitoa da 40 minututara edo. Osake orduen etxien aukitxia zirkuitoa ondo. Aitea aipatu dugu, zuendako erreferente bat izan dana, baina hainbeste pertsona bat ibuz galdetu behar dutzuet. Nor da Jon Iriakez, Naitz? Txikina egitzen nien, fanginen Mirandako zirkuitora eta basauen bere aitakin. Eta ikusi zuzkun eta aber nahi gauen entrenau berekin eta ikasteko guk. Eta holan, hasi. Zer da, zuen entrenatzailea? Bai. Zuria be bai Aratz? Bai. Eta zer ikasi duzue Jon Iriakezengatik? Posturak, zelan sartu kurba baten, dana. Egun ere, ondiokan berakin ibiltzen zari, ez? Itxi hau, baina bai. Baina referente bat izan da zuentzako. Bai.
Euskadiko txapeldun bezan zai, bixak behin baino gehiagotan. Nolako maila dau Euskadin motor munduan? Bueno, bastante ono. Bai, Aratz? Bai, Baina hor badauz piloto batzuk bestien gainetik nabarmentzen dianak, edo batzuk bai. izenen bat aipatu leike. Ez dakit, Unai Larrañaga edo. Beste referenteren bat, epatu ditugu, Jon Idiakez eta zuen aita, dudabarik. Baina, klaro, motor munduak izen propio asko dako. Zerekin geratzen da naitz? Herlings. Eta Aratz? Tim Gaxer. Klaro, horrein mailara heltzia, Oso zaila. nahiz eta asko entrenau. Bai, Bai, bastante zaila. 118, 811, horrei dia zuen dorsalak. Bai. Etorri garienean atentzio judozta zenbakixak eta gura dut kontaitia zer dagoen historio horrein atzian. Aratz, ninaz urtarriak 11ko eta bera da otsaiak 8ko. Orduen, nik daukot 11 eta 8 eta berak 8 eta 11. oza, zuen urtebetetze egunak Bai, eta gustora zenbaki horrekin. bai. Bai. Enaitz, 18 urte, zuaz ezinean lehen hau motorrakin, nolakoa da Aratz gidari moduan? Zer ezaugarri dako, anaiak? Bueno, batzutan torpia, baina beste batzutan ondo ibiltzen. Baina trebia da, Bai, eta ikasi dau, badoia ikasten. bai, mejora egin dau bastante. Aratz, nolakoa da Enaitz? Enaitz da oso teknikoa, baina gero igual esfortzetan da gutxiago edo. Bueno, guri txoritxo batek hoxe esan dozkue. Teknikuagoa dala Enaitz eta oso langilea Aratz. Bai, Konforme? bai. Aita ipatu dugu, motorrak hor dauz, hemen beste hanka badau, zuen ama. Zuen ama zer dinon edanen gainean? Lehen etortzen zan ikusten karrerak eta entrenamenduak, baina ontsen entrenamenduak ikusten dau batzutan, baina gero karrerak eta emuten dutze bildurra, ze goietz oso askar eta holan. Azkar, zelako abiadura hartzen duzuen Enaitz karrera baten adibidez? 40 lan. Rekta luze baten, bastagi 40. Baina tope maksimo hori da edo zirkuituen arabera? Ba hori da, zirkuituan arabera. Zuek egiten dituzue txiri bueltan motorrakin? Ez, ez. Ez. Bale, ozak, adibidez goiaz proba batera, edo zin lekutara, nolako da proba, ze da egin behar dozuena? Lehenengo da entrenamenduak diela 20 minutu eta gero da 2 manga. Diela 20 eta 2 buelta. Eta lehenengo heltzen dana, vale. Bai. Eta horre doblau eskero eta joaten dira motorrak atzean geratzen, edo ez dago, zirkuituan luzerak ez dago emuten doblatzeko? Bai, emuten dau. Vale. Aurtengorako helburua lehen aipatu dugu sarreran, hobetzia, mejoratzia, disfrutatzia, baina benga, seguru badako zuela pruebaren bat, gorriz markauta hor, kalendarixuan, pun, begiz jota, Enaitz? Ba ez, baina nahiko nauen saiatzia egiten lelena baten, ero. Proba baten, Oso zaila mea, bueno. baina, bueno, Euskadiko txapeldun izan baldin mazai, noiz edo noiz lehenengo bezan zai, ez? Bai, Baina oingo kategorixean. oingoen ez. Elite maila zemotzu kategorixia da. Zaila. Ba, bueno, Lehenengo urtia dozu elite ez mailan. bigarrena, ja. Aratz, zu segurako zebe. Nik nahi dut saiatu irabaztia Euskadiko txapelketia. Zuretzat be junior mailan lehenengo urtia da. Bai, Eta horretarako lehen aipatu duguna.
entrenau eta entrenau, zuek gaztian ziar ez duzu entrenetzen. Bai, Aitak alba dau bai, behin. hori da, aste azkenetan. Eta gero aste burutan. Eta hemen Baiaran, lepatu dut zuet Euskadiko maila zelako da, hemen Baiaran, ez da izan murra, ez? Motorrien ibiltzia, hemen Debagoienean. Ze asko betzai. Ez. Oso gutxi gare. Ba, denboraldixa hauntxe hasi da, noiz arte luzatzen da zuena? Ez dakit. Zenbat proba izaten dira? 12 edo, 12. 12 proba diferente. Eta horrekin zikin da, lako sailkapen bat, eta gero lehengo garatzen dana horrek irabazten da. Puntuak. Ba, hasi berri lehenengo proban badakit oso ondo ibili zitziela, hortxe bigarren lekuan uste dute bukatu zebeia. Beraz, horrek esan gura da, aurtengua be polilla izango dela, eskerrik asko, sorte hon. Bai, Eta nire hongo naiz pendiente. Enaiz edaratz, eskerrik asko. zuri. Zeuri. Ah.